Hor da Peñaspor, lehenengo eraso antolatu nahian falta argia da. Lurrera joan da Galan, eta horixe adierazi du Pablo Fernández epaia asturiarrak. Txitxok, aterako du, falta. Falta argia izan da, Ian Urangak egindakoa. Alabesen ibil zen Ian Uranga. Hor da Txitxo, kapitaina. Besoak gora. Baloia beste aldera, inongo arazorik gabe Barakaldok urrundu du. Negredo leian, baloia Kalborentzat, lehenago iritsiko da Atezaina, presioan Negredo Madrildarra, azkenean ondo atera du Kalbok. Luze Naparrek eta hor Arizkurenek ezin izan du kontrola egin, baloiak jo egin du, berak baloia jotza baino gehiago eta ezin izan du baloia ondo kontrolatu. Man eskerre galetik nik usteetan badaola zulotxoren bat, ez? Urko Arroio baloia ondo eramaten du, min egiten du, gaina jokalari hau, ikuste iruditan dugun jokalari horrek, bere bizitasun horrekin min asko egiten du, sakontasuna, ikusiko du zenbat irauten duen, ez? Normalean olako jokalari beti pixka bat partio horrei joan bezala gelditu egiten direlako. Eta hor beste entrenatzailea, haure gaztea, Sergio Matriai, Naparra. Eta hasieratik sufritzen ari da, Aste honetan agerkari, Naparrako agerkari desberdinetan ikusi dugu, nola oraindik lehen 3 parturik ez lortuta egokitze prozesu batean murgilduta dagoela Peñasport eta egokitze prozesuan gaurko hori eredutzat hartu dezakegu. Lehen 9 minutu hauetan, lehen 11 minutu hauetan nahikoa hankamotz dabil Peñasport eta, esan dezagun jokalariak esperientziaz jantzita daudela, baina denbora eskatzen zuen Amatriainek bai zaletuari eta bai Peñasporten jarraitzaileei denbora eskatzen zien. Eta Jaurtik eta azkenean Eneko Rubiok egin du, jokaldi eskubidetik Ian Urangak. Jaurtik eta kokatzera joan da, indarrik gabe, asko ziurtatzera eta erresa Atezainaren zat. Ez da usartu indarra matea, bakarrikan egin duena da atean ipini, indar gutxirekin hori baloia oso erresa da, eta arriskurik gabekoa, baina berri hori alboko sake batetik baloia arriskutsu bat ipini dute, ondo egindako jokaldia da, landutako jokaldiak izaten dira, eta horre lo harrapatu dituzte denak, iruditzen zaite gauza gutxi izaten duela alde horretatik, arazo handia dituzte atzekalde horretan, Barakaldok momentuak aprobetxatu behar dira, Hau da, nagusi da, baina nagusi zelai osoan, eta errestasun askorekin, Arazurik handien egola atzekaldean, Horre, baloi luze batetik min egin diote, azkenean horrelariak ez duelako kontrol bagon batekin, baina bestela nagusi ikusten da zelai osoan. Falta Barakaldoren alde. Epaiaren ustez, Igotzek baloia moztu bai, baina aurrelaria ere ikutu du, falta egin dio. Hor besoa jarri dio. Eta falta adierazi du epaiak. Abel Buadesek kokatu du baloia. Zer egiten duen Barakaldok. Urruti xamar Jaurtik eta zuzena egiteko. Hala ere saiatuko da bere ezker horrekin. Normalean baloia ate aurrean ipiniko dula irutzen zait, Horre, Atezaina eta atzelariek dauden tarte horretan ipintze balin badu, benetan baloia arriskutsu esango da, Hortxe Abel Buades, Jaurtik eta azkenean zuzenean egin du, baina indarra hundirik gabe, federik gabe, ez da erdiraketa izan, ez da Jaurtiketa izan, kanpora zuzenean. Ezeltako balio. Ez, niongo keinua, gestua eta dana erdiratzekoa izan da, baina ez Jaurtiketa barrura bota nahi zuen, zuzenean. Ateko sakea. Gaizki atera du. Berehala berreskuratzen du Barakaldok. Oraingo honetan Peñasporrek jaso du, Arizkurenek baloia erdira. Ezkerra eraman nahi zuten, oso ondo moztu du Franek. Hala ere Arizkuren azaldu da berriro Fran. Hor da atzelaria, baloia hartu eta gora egin du, eta azkenean berak ikututa kanpora joan zaio Kantabriarrari. Bigarrengo hirugarrengo baloia dela zelai erdia pasatzen duna. Peñasporre pixka baloia jokatuz, oinetan izan ez.
Hor lehia dago, Negredorekin badute. Lehen usten dut falta bat zela, baina izan dena baino gehiago erakutsi duela. Kolperik ez dugu ikusi. Eskua jarri diola bai, baina gero lurrean Negredok ere antzerki pixkat egin du. Eta baloia kanpora, zelaitik kanpora. Alboko sakea Barakaldoren alde. Berehala beteko da ordu laurdena, Asesarren golik gabe jarraitzen dugu nagusi jokuan, nagusi zelaian etxeko taldea. Baina golik ez. Txitxok baloia atzean utzi du eta Jokin jokatuz. Baloia ezkerrera, hor da Azparren, aurrera egin nahi du, bi arerio ditu gain gainean, eta baiak falta adierazi du. Eskoa gota dizkiolako, Nik uste, heldu baino gehiago eskoa gota dizkio, ez du lortu. Nik uste dut ez duela horregatikan, ez dala horregatikan gelditu, baizik eta ezin zuelako pasa, ez? Baina, bueno, eskuak eidean ikusi ditunean, epaileak falta kitatu. Eta berriro Txitxo, kapitainak aterako du falta. Tikoren anaiak. Hor da Txitxo. Barakaldok berehala urrundu du Nacho kontrarasoa baloiarekin. Erdira eraman nahi zuen hortxe zen Eneko Rubio galdu egin du honek. Baloia Arizkuren ez dago jokoz kanpo aukera, Peñasporrentzat. Hor jarraitzen du ea jaurtik eta pasea atzera. Eta azkenean atzelariak urrundu. Azte aukera izan duen argiena orain arte nola den futbola joanan Peñasporren. Ba, eben komentatu dugu, hor erdikalde horretan arazoa bat zegoela. Bizkarra ondo hartu dio. Ez zegoen jokoz kanpo gainera. Ez jokoz kanpo zegoenik. Hemen, nik usten dut berak bukatzeko aukera bat zuela. Hor zerbait ikusi du. Kamiseta belastik urdina ikusi du. Zetorrela edo. Eta ere epintzea nahi izan du, ez? Baina, bueno, berak arazoak sortuko ditu hor atzekalde horretan, ez? Hori irakusten du. Txitxo, ezkerrez jaurtik eta kanpora oso gora. Haze susto hartu duen Agirre Gomezkortaren taldeak. Haze aukera. Bai, aukera oso ona, Gol partidu oso ona, ez dakit gehiago izango duen, baina oso argia izan du. Olako gauzak, olako jokaldi ekartzen duena da, aurrekoak kasu honetan Barakaldo ondo jokatzen nahi zen taldea, eta gaina nagusi zen talde hori, pixka bat beldurtzea bezala, ez? Kontu zonekin, ez? Hemen arazoa sortu dute jokaldi batean, eta horrek pixkat beldurtzea, eta pixka bat atzera egitea, ez? Baina atzeit iruditzen, iruditzen nagusi dala, baina gauzak ondo egin beharko ditula Barakaldok, Ritmo pixkat pintze bali madio, eta batez ere galetik jokatze bali madu, hasieran jokatu duten bezala, Peñasporrek arazo handiak izango ditu ate utzean mantentzeko. Eta pixka bat lehenago zuk aipatu duzu, egia da ia ez dutela zelaiardia pasa, baina lehengo baloi luze batean ere, bazijoan, ez zegoen jokoz kanpo, eta atzelari bizkar hartuta, gero kontrola, ez da baloiak bere buruan jodu, baina bestela antzeko izan da. Eta begira, berriro gertatu zaie. Hor, Amatrien etzen gustora, Arizkurenek hartutako erabakiarekin, Juananek esan duen bezala agian egokiagoa zitzaion jaurtitzea, ondokoari pasatzea baino, solidario do jokatuaz pasa egin dio, baina Amatrianek jaurtitzeko esaten zion aulkitik, zutik, askori da sufritzen gaurkoan entrenatzailea. Natxok ezkerrez, baloia ezkerra aldera, baina zuzenean kanpora ateko sake izango da Peñasporren alde. Baina ondo zegoen, iruditzeit hori askotan egin behar dela futbolean, ez? Asko normalean egiten da, baloia da hon ingurura jendeak pilatzen da. Jendea baino gehiago iaia talde osoa etortzen da, lekuak iztera eta elkarri laguntza ematera, ez? Eta jokoaren norabide aldatzen da, golpe batean, gertatzen dena da, oso sakon atera zaiola, Urko Arroiarentzako zen, baina sakontasun gehiagirik igual, ez? Baina, bueno, idea bezala, konzeptu bezala oso ondo dago, Oin aldatu egingo ditu, Egaleko bi jokalariak, Urko Arroio eskubira etorriko da, Nacho eskerrera joango da, eska bat beste zerbait bilatzen, ez? Min hartu du Peñasporreko jokalariak, hor kolpea, baina berriz ere zelaian da. Eta baloia jokoan ezkerralditik, erasoan, kanpora bota duten Aparrek, alboko sakea kornerretik oso gertu egingo du Barakaldok. Hor da Negredo.
area barruan. Jokalari Garaia, buruz oso ondo moldatzen dena, berarentzat baloia, ea zer egiten duen buruz atzeraka luzatu egin du jokaldia Urko Arroyo bestaldean. Hor da Urko Arroyo, Peñasporreko jokalari lurrean geratu da, area barruan, eta horrexegatik Urko Arroyok kanpora bota du. Urko Arroyo, hau ere Atletiken ibitakoa, eta lehenengo taldearekin ikusi izan duguna. Arazoa horre. Erortzerakoan, hor... Bai, Orkatila okertu du, Orkatila, edo Belauna. ez baldima da Belauna. Ni uste Belauna gehiago dela. Keinu arraro egin du, eta berehala Amatrienek jokalari bat berotzen ipini du Bazpare. Eta ez dauka itxura honik, Belauna, bai. Hor ikusiko dugu. Hor, bai, joan egin zaio. barrura egiten dio. Belaunak barrura egiten dio, eta hori txarra. Golpe bat hobea da. Estika da bajarrotzea. Eskuin Belaunean jokalaria etzanda eta ez dio, ezin duela. Aldaketa egin beharko du, eta ez gainera bakarrik aldaketa. Euskalo, ze nolako lesioa duen Peñasporreko jokalariak. Altxatu egingo da, baina arazoak ditu jarraitzeko, eta Gardek zelaia utzi egin beharko du, lehenengo aldaketa egin beharko du gizon honek. Amatrianek. Belauna da gainera komplikatuena. Bai, Belauna artikulazio komplikatua da. Belaunak heldu egiten du hor. Iritzi zaite oso txarra dela. Baina horiek izaten dira txarrak, ez bihurria. Bueno, bihurri dutzen danean, baina hor pixka bat egiten danean hankaipintzerakoan barrura, ez dizu eusten ondo, otailuak ez dizu ondo eusten, da hor puskatu egiten da, eta horrek arazo handiak sortzen ditu, ez? Belauna... Bai, badakit, zer da, sentxazio hori. Bai. Bueno, esplikatu. Ez hasiko baino, txarra eta luzea, Juanan. Nik ez dakit zer da. Zuk ez dakizu, suerte, hainbeste urte, kontuz, Negreduk ikutut azkenean atera dute. Hainbeste urte futbolean, goi mailan, eta hori ez esagutzea suerte handia da. Suertea edo beintza, ez dakiz zer, suertea edo... Suerte ez dizat. Nik ez jokatu eta tokatu zait. Badirudi itzuli egingo dela, zen ere egalean prest da. Urko Arroyo bitartean erdiraketa, larri da bil Peñasporratzean sartuta jaurtik eta urrutitik orain, baloia ezin atera Naparrek. Amarrekin ari da, Txitxo jarri du eskubialdean bere lekuan bitartean Amatrianek. Eta ez dakit zer erabaki hartuko duen Gardek. Bitartean, Barakaldo jotak erasoan. Ezkerralditik berriro, Natxok erdiraketa, Negredo buruz, utxe egin du, utxa handia gainera, Dena zuen alde erremate egiteko, ez da bera naia, ez da? Ez dakit, bera nahiak ere utze egiten du, ez? Bai, egiten ditu. Erdiraketa oso ona ezkerrez, Natxok, lehen eskubialdean ikusi dugu, eta errez, mobilidadea handiarekin. Ondo, gauzako ondo eginez, jokaldiare hona da, zergatik baloi hori segundu batxo lehenago eskui galegan zegoen, eskui galetikan eskerre galera eman dute, han bazekiten arazoa zaukala Peñasportek, naiz eta utzi duen leku okupatuta egon, baina iruditzen zaitu ondo aprobetxatu dutela, ez? Eta aukera sortu dutela. Hor argita garbi dago, ez? Aukera sortu dute. Oin gola egin behar da, Ne komentatu gauzak ondo egin beharko dituela, eta gauza ondo hori da, gauzatxo bat, ez? Holako aukera bat euki eta gola segitea.